Fraideak ordeak gain urdurria egin zuen, eta trilgaineko trepetak. Liburu horre kolorea, egurrezko gurutxe txiki bat eta zapi zuri bat. Izerdiak entzeko erabili ohi zuena, biltzen altzi zen. Bere egitekoa bukatutzat jorik, burua jasoz, nik etendako jarduna amaiz ezala agindu nion. Fraidea gogaituta jarraitu zitzaion saioari. Banekien nik goitzen nuela, eta lehioran txerretiratu nintzen. Bizkarra eman nien, katedraleko dorreak isla galtzen ari ziren, pizkana ilunpien altxora bilduz. Doi entzun nitzakeen fraidearen hitzak. Marmarioak erro onak egin ditzan, ura edatzen ari denak egia eskatzen duela sinetsi behar du. Marmarioa entzuteraz prest dagoenak, berriz ardura betea izan ohi du esamesa eta dadin. Beti baitauka marmarioari etekinik eteratzeko itxaropena. Esamesek ordea gezurraren lokatzetan zein lokatzaren egian ohitzen dituzte beti beren ohinak. Sosegu honean bizi nahi duena ez dadila jendeak esaten duena ardura. Itxuak ez baitu zornea ikusten, ez da gorrak itxiria entzuten ere. Presak kapotatako antzeko beste zenbait kontsiderazioaren ondoren, otoitz labur batez abaintu zuen fraideak jarduna. Pausa labur bat, eta besoak zabaldu zituen. Rasibeli zuzendu ohi zion, zit tibi nos levis, ohiko gabon diozala neurera ere egokituz. Zit bobis nos levis. Rasibeli atrila eta kriseilua jaso zitzala agindu eta atera etxabiatu zen, alde egiteko asmoa erakutsiz.